Bueno, hemen ikerlanen induguna izan da orratz mikroskopikoak esaten dana, ez? Bueno, orratz hauek aplikazioa daukie neurozientzietan, ez da? Eta egiten diana da sartu garunean. Talde batetik, elektrodoak egiten daue aktibidade neuronala neurtu eta estimulatzeko gai izango zen. Eta beste alde batetik, kanal fluidikoekin nahi duena da farmakoak isurtzia garunean, ez? Gaur egun erabiltzen dien orratzak, ez da? Badia siliziozkoak eta da itxuste elektrodo kopuru bat. Eta gero, kanal fluidikoak esaten dena, igual joten die aparte, ez da? Beste gailu bat izango litzake. Eta gure aurrerapena izan da, biak integratzea orratz bakar baten, ez da? Polimeroskoak dira, eta horrek egiten dagoena da tolesgarriak direla eta garunera moldatzen diela. Eta beste alde batetik, elektrodo hauek dare gainazalean, ez daude ondoratuta beste orratz batzutan bezala. Orratz oso txikinak, idea bat eitzeko, zabalera izango litzateke milimetro baten bostena. Eta elektrodoa neuronen tamainara hurbiltzen da, ez da? Oso tamaina txikiko osagaia dauzka, ez? Orduan, hemen egiten duguna da orratza barruan sartu. Ez da? Teukoko goinuke alde batetik, konexio elektrikoa, ez da? Registroak edo estimulua egiteko garunean, eta hori albideratzen dagoena dira pin hauek, ez da? Hemen ikusten diren pin hauek. Da beste alde batetik daukagu fluidika, daukagu sarrera fluidikoak. Eta orduan, hemen jarriko goinuke tubo batzuk, eta tubo horretar, eta jeringile lotuta tubo horretara. Neurozientzietan dauka aplikazioa, ez da? Eta guk gure neurozientzialariak aztertu ditu epilepsian inguruan, ez da? Mugitzen da bera. Baina beste gaixotasun askotarako ere baliogarriak izango litzateke, ez? Parkinsona, Alzheimerra eta depresioa, ez? Denon ahotan dabiltzen gaixotasuna gaur egun.